Bai, niretzako izan zen, apaiz batek kontatu zian, eta harritu da egitu nintzen. Eta gaina, sekulan ez da ipatu eta sekulan ez da kontatu, baina hori itzen zait, bueno, hori dala kategoria behar dala hortarako. Kategoria behar dala. Eta... Azkenian zer da? Azkenian da pixkat barkatzea. Eta azkenian da kristau batentzako rekonzilezio, hori da pakea, nola lortu. Eta benetan hori kapaza baldin badia alako gauzak egiteko, horrek esan dituzu heldu zehala beste maila batea, beste maila batea. Nik uste askotan eta hau argita garbi izan nahi dut. Bizenbait biktima ikusten zunean alako gorrotuagin. Nik pentsatzen dut ulertzen dut, jakin arrazoi asko daude horrela pentsatzeko eta bar konforme sentidu hortan, baina benetan pentsatzen dut gorrotoa bati egiten baldin badio mina, berari biktima horri dala. Eta gorrotu horrekin ezin dala bizi. Ezin dala bizi.